Kaixo gaztiak, bideotxo honetan ez dago ezer berririk. Erroak, bergogoratzea, baino ez erroaren kontzeptua. Hemen, daukagun hause, 27-ren erro kubikoa litzateke. Horrela irakurri daiteke edo 27-ren hirugarren erroa. Errotzailea hiru denez, topatu beharko dugu zenbaki bat, ber hiru egitean 27 ematen diguna. Da, zein da zenbaki hori? 3, Zer, 3 berri 3, 27 ematen digu. Beraz emaitza 3 litzateke. Eta izenak apurtxo bat gogoratzearren, hause, erroa litzateke, errotzailea eta errokizuna. Adibidetxo batzuk ikusiko ditugu jarraian. 16-ren erro karratua. Kasu honetan, erro karratua denez, hemen, 2 bat eukiko bagenu bezala ulertu behar dugu, baina ez da jartzen, Orduan, topatu behar dugu zenbaki bat, ber 2 egitean 16 ematen diguna. Kasu honetan, 4, zen 4 ber 2, 16 litzateke. Baina kontuz, -4 ere balio digu, zen -4 ber 2 ere 16 da. Beraz, 16-ren errokarratuak 2 emaitza ditu, plus -4. Beste bat, -16-ren errokarratua. Topatu beharko dugu beraz, zenbaki bat, ber 2 egiterakoan, -16 ematen diguna. Gu badakigu, berreketa batean, berretzailea bikoitia denean, ber 2 egitean beti positibo ateratzen zaigula. Beraz, ezinezkoa izango zaigu zenbaki bat topatzea ber 2 egitean negatibo ematen duenik. Honek esan nahi du, erro honek ez daukala soluziorik. Beste bat, -27-ren erro kubikoa. Topatu beharko dugu, zenbaki bat, ber 3 egitean, -27 ematen diguna. Kasu honetan, zenbaki hori, -3 litzateke, Zeren -3 berri 3, -27 da. Beraz, -3 izango litzateke erro honen emaitza. Dazkenengo bat, 27-ren erro kubikoa, ere, badakigu, zenbaki bat berri 3 egitean, 27 ematen duena, 3 dela, beraz emaitza 3 litzateke. Labur bilduz, begiratu, erroa, errotzailea bikoitia denean, eta errokizuna positibo, bikoiti eta errokizuna positibo, 2 emaitza eukiko ditugu beti. Beste alde batetik, errotzailea bikoitia, baina errokizuna negatiboa denean, ez dugu soluziorik izango. Eta errotzailea bakoitia denean, emaitza eukiko dugu negatibo edo positibo izan errokizuna. Emaitza bakarra kasu honetan. Hauze ikusita, jarraian, hauek zuen kabuz egiteko, errepasao moduan zuen kabuz egiteko ariketa batzu ditugu. Kalkulatu behar duzuen karen balioa kasu bakoitzean. Erroen definizio hau erabiliz. Hala, animo!